Egun ekipo, nire izena joan da, Hernaniko kirolegiko begirala naiz, eta gaurko honetan ekartzen dizuten bideoa izango da pixka bat mobilitate murriztua daukaten pertsonei begiratua, bale? Gehien bat pertsona horientzako korea lantzeko ariketak egingo ditugu, bale? Mobilitate murrizteko pertsonentzat batik bat oso garrantzitsua da korea indartsua edukitzea, bale? Horretarako hiru ariketa mota egingo ditugu, bale? Beharko egun bakarra izango da gaur ariketa hauek egiteko etxean daukagun silaren bat, laguntzaile bat beharko dugu, bale? Guri indarra gure karga eraginko diguna, eta azkenikan toaia bat edo pañolo bat beharko dugu. Bale? Bueno, egingo ditugun ariketak lehenengo izango da antirrotazioko ariketak izango dira, bale? Gure gorputzari karga externo bat eraginez, ba, antirrotazioko tensioa landuko dugu. Bigarrengoa, lateralkiko antiflexio bat kontrolatzeko kargak eragingo ditugu. Eta azkenik, gure bizkarrezuraren, bale? Antiextensioak lantzeko kargak eragingo dizkegu gure laguntzailearen bitartez. Bale, espero dut bideoa gustatzea, ariketak egitea eta zuen gustoko izatea. Bale, eta gogoratu, mugitu etxean. Bueno, ekipo, antirrotazioko ariketarekin hasiko gara, bale? Horretarako eskuak luzatuko ditugu eta gure laguntzaileak alde batetik antira egingo digu, guk tensiori mantenduz 10 segunduan. 2, 1, oso ondo. Relajatuko gara pixka batean eta beste aldera joango gara. Berdin, beste 10 segundu eskuak luzatuz, laguntzaileak tiraz, eta gu tensio hori gure korearekin mantenduko dugu. 2, 1, ondo. Beste lasaitasu txiki bat. Bigarrengo bueltarekin goaz. Luzatuz. Nahi badezute bueltatik bueltara tensioa pixkana progresiboa izatea, egin dezakezue. 2, 1, bale, oso ondo. Lagatzen dugu pixka sorbaldak. Bestalerekin tensio denbora guztian kontrolatzen dugu. Azken segunduak. 2, 1, ondo. Azkeneko bueltarekin goaz eta lehen bariketa bukatuko dugu. Eskoa guztatuz, bizkarra zuzen, pelbisa neutro, txilborra ondo sartuz, aktibazioa ondo eragiteko. 2, 1, ongi. Azkeneko aldearekin goaz. Luze besoak eta bultzaz. 3, 2, 1, oso ondo. Ondo ekipo, eta horrekin lehenengo ariketa bukatzen dugu. Bueno, ekipo, bigarrengo ariketarekin goaz, lateralki antiflexio hori pixka bat eragitera, bale? Horretarako pañuelo bat, toalla txiki bat edo daukaguna laguntzaileari emango diogu, eta igoko ditugu besoak, laguntzailea pasako digu besoen gainetikan, kolokatuko gara justu pixka bat besapearen azpian, eta hortxe, bizkarra tente mantenduz, laguntzaileak alde batera tirako digu, tiraz, gure korearekin kontrolatuz. 2, 1, ondo. Bizkarra relajatuko gara, bestalearekin jugo gara, eta berdin, besoak igoz, besapea baino pixkat berago, eta hortxe, tensioa mantenduz, pixka bat indar eginez, aktibazioa gurekin daukagu. 2,
Bat. Oso ondo egin lehenengo buelta egin da. Bigarren garekin guaz pixka relajatzen gera. Gogoratu, bizkarra zuzen daukagu, pelbisa neutro. Besoak igoko ditugu, toea kolokatuz eta tensio mantenduz. Arnasketa kontrolatuz denbora guztian. Bi, bat, oso ondo. Pixka relajatu berriro. Tiraz berriro, kontrol guztia. Iru, bi, bat. Oso ondo, azkeneko bueltarekin jugoaz. Horatu, beti tensioa, progresiboki igotzen dugu, bueltetik han bueltara, eh? Ezkeneko bueltako tensioekin goaz. Bi, bat, on. Eta maitzeko, azkeneko aldea, lajatzu pixka sorbaldak, kolokatuz azkeneko aldiz, berri, bizkarra zuzen, pelbisa neutro, aktibazioa gurekin, eta hortxe mantenduz. Gorputza alik eta zuzenena. Flexiorik egon ez dadin. Bi, bat. Oso ondo egibo. Norekin, bigarren bariketa bukatzen dugu. Bore, bota azkeneko ariketarekin goa, jungo gara. Anti-extensioko ariketa ebitatzeko, bale? Horretarako gure laguntzailea gure atzekalean jarriko zegu. Eta besoak igoko ditugu. Tobaia edo zinta bularraren alturan ipiniko digu, berriro. Kolokatuko gara bizkarra zuzen, pelbisa neutro, eta laguntzaileak indarra atzeraka eginez, guk tensio hori mantendu beharko dugu, aktibazioen bidez, 10 segundu. Bi, bat, oso ondo, relajatuko gara pixka bat, segundu batzuk. Bigarrengo seriekin joango gara eta berdin berdin egingo dugu. Vale, besoak igoko ditugu berriro. Toalla kolokatuz. Aktibazio indartxu. Arnasketa fuerte. Iru. Bi. Bat. Oso dekibo. Eta azkene parekin joango gara. Honekin ja, hiru ariketak bukatuko ditugu. Besoak igoz. Bizkarra zuzen, pelbis neutro, eta tensioa mantenduz. Gure korearekin. Iru, bi, bat, oso ondo. Honekin hiru ariketak bukatu ditugu.